Atzo ja somatu genduen deia ontzala, ez, generua altzan, erropa gehien, abrigo, erropa, janariak, eta holako gauza behar ziela, gertatzean nik usten dut, inok uste zaban baino harrera hobea izan da bala, eta atzo bertan zauren jende hau geldi uzan ezin zula abasto eman, eta goizian otzen diate etortzeko, eta laguntzen hementxe eurei, eta egia esan, herriaren jokaera ikeragarria da, etengabe ari da jendea ekartzen baitxak eta abrigu denetik ari da ekartzen, eta egia esan, Elgoibarko herria portatzen ari da, holako dei baten aurrean bai. Eta zuek ere, pentsatzen dut, antolatu, moldatu inbiarko zinatuela, laguntza uholde honi, ez? Zenbat lagun zaudete, Bai, hori da, nik lehenengo esnakan etortzeko asmorikan, baina, anaiago txen dianian, hainbeste material dagoela, etorri gera, goizien emaztea eta bio etorri gera, eta, mintxe juntau gera batzuek, eta alkarri lagunduz, aldan azkarren eta onduen egin nahian. Pentsatzen dut, egun guztian eskuak bete lan. Bai, buru altzatzeko astirik gabe. Egin eta hala ere, ezin pilua bukatu eta jendea gehiago ekartzen du eta ikeragarria. Eta jendea ekartzen eskatutakoak orduan, ala? Da gehien bat ekartzen ari dana. Bai, hori da, mantak, txaketak, guantiak, polarrak, hori erropa aldetik, gero oinetakoak ere bai, botak, zapatak, danetikan, eta gero aparte janaria ere, latak eta horrela, maskariak, denetik ari da ekartzen, eta bihotz eskartzeko gara. Hala. Aquí. Hola, chef. Toma, vale. Eso, ¿lo manda que te había ganado? A día gana que le doy ya. Vale. Vale. Hola. Venga.